hilaren atalean jarri izan bagenu, lehenago azalduko zen. Ikusten dugu redondo eta, arredondo abizenak ere badaude, hoiek ere agertu dizkigu, baino etzen hori guk bilatzen genuena. Guk bilatzen genuen esan, hain justu, hoixe. Ezaten dugu, redondo bai, Dolores Redondo. Eta hor, zer ikusten dugun, Dolores Redondo horren bi liburu daudela itzuliak, hor agertzen da lehena, eta horbeian agertzen zaigu bestea. Badakigu beraz trilogia horretako bi liburu ditugula euskeraz. Informazio hori beste toki batzuetan ere topa genezaken, baino ez horrela bilduta, toki berean. Eta hemen eskertu behar ditugu, ze ikusi duzue euskara. Bai. Lehen, jartu dezu eskerrak ematen bezala zizea hor proban. Azken horiek nik ingo dut, ez da? Hau nahi du nik Iñaki hitz egiten duten bitartean. Nahi dezuenean, hasiko era? Bai, hasi ez dut uste. Erantzimen suelto. Bueno. Vale. Arratsaldeon, mila esker, ona etorri zeratelako, ona etortzeko alegina egin dezuelako. Eiziren proiektu asmo handiko bat aurkeztu nahi dizuegulako deitu dizuegu. Nor da nor izenekoa, zuetako askok dagoeneko badakizue zer dan, nor da nor, datu base bat, gero eta oro hartzaileagoa izango dana, itzulpenaren eta itzultzaileen ingurukoa. Euskal itzulpenaren eta itzultzaileen ingurukoa. Euskal itzulpengintzari buruzko informazioa eta baliabideak bildu, antolatu, koordinatu eta gizarteratzeko gunea. Zuetako askok dakizue baita ere, nor da nor erabilgarri dagoeneko, sarean, eiziren webgunean, edo zeinen esku, kazetari, ikertzaile, irakasle, liburuzain, irakurle, edo noren esku. Itzulpengintzak azkeneko 30 urteetan egin duen bilakaera hontan izango dira mugarri handitzat hartu daitezken zenbait pauso, esate baterako eiziren beraren sorrera, Martuteneko itzulpen eskolaren sorrera, edo itzulpengintza fakultatea martxan jarri izanekoa, ez da? Gaurko hau ez da horren besteko mugarri handi bat, baina nik esango nuke badala mugarri bat, edo badala gertaera importante bat, eiziren eta Euskal itzulpengintzaren martxan bilakaeran. Eta hori aurkezteko bildu gara hemen, eta horregatik egina izan dugu, hain zuzen berezitasun horregatik, eskainena izan diogu zer bat aurkezpen berezi xamar bat, eta konbokatu zaituztekutan hemen. Baina aurrera jarraitu aurretik, aurkezpen egingo duten aurkezleak, alegia mailan gauden kideok aurkeztuko dizkizuet. Nere eskubian, Carlos del Olmo, hainbat urtean eiziren bizitzan hurbiletik edo zuzenean parte hartu duena, berak azalduko du nor da norren azken urteetako martxa, nondik nora joan den. Ondoren, Bego Montorio, eiziren proiektu berezien edo proiektu estrategikoen edo arduraduna, eta nor da nor egitasmoaren ardura nagusia ere izan duena. Eta hirugarrenan, beste muturrean, Maite Lopetegi,
liburu zaina lanbidez, eizeko bazkidea, eta nordanor egiteko prozesuan katalogoak kontrastatzen eta arazten lan handia egindakoa. Maitek eta Begok, Carlosen ondotik, pixkat nordanorren nolabait erakustaldi praktiko bat egingo dute. Hor ikusiko dugu pantailan nola erabiltzen den, zer aurki daiteken, eta zenbat informazio eskain dezaken horrelako aplikazio batek. Bueno, eta azkenik, nineu, Iñaki Inurrieta, eiziren lehendakari naizen aldetik, aurkezpenaren sarrera hau egitea tokatu zaidana. Bueno, maikidei hitza eman aurretik, eskerrak eman nahi nizkieke hainbat jenderia hainbat laguni, azkenerako utzi gabe, bide luze nekoso xamar honetan laguntza handia eman digutelako. Zorretan gaude, gure aurretik ibili diren hainbat lagunekin, esan bezala, egindako lanaz baliatzeko, haiek egin duten lanaz baliatzeko aukera izan degulako. Eta izen batzuk botako ditut, espero dut denak aipatzea. Hasteko Jon Bilbao noski, beraren bibliografia hemen ere badago oinarrian. Juan Mari Torrealdai, urtero hainbat urtez Euskal Liburuari buruz egindako azterketez baliatu ahal izan garelako. Armi Arma, Susaren liburutegi digitala ere lagungarri izan zaigu. Manu López Gaseni, EHUko irakaslea, Euskal Unibertsitateko irakaslea, eiziek espreski eskatutako azterketa bat egin zuelako orain dela urte batzuk, eta hortaz aparte haur eta literaturaren inguruan ere lan bat egindakoa, eta hortaz, guzti horretaz baliatu ahal izan dugu zer honetan, nordan honetan. Elizabete Manterola, eiziek idea, Euskal Literatura Itzuliaren katalogoa gure esku utzi duena, Arantxa Mariskal, liburuzaina, nordanor hasi aurretik azterketa txosten bat egin zuena, katalogazio lanetan eraritutakoa, Ibon Uribarri, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, Euskara Alemana katalogoa gure esku utzi duena. Batetik horiek. Hortaz aparte, izan ditugu beste batzuk, beren laguntza eta aholkua eskaini digutenak, eta horiei ere eskerrak eman dizkigu noski. Iñaki Uribe, eiziek idea, Ibapek, Jon Bilbaoren bibliografia eizieren esku utzi zuenean, fitxaiek sistematizatzen jardundakoa. Juan Cruz de Gauna, informatikaria, bera hasi zen, oraingo aplikazio informatikoa diseinatzen. Kodesintas enpresa, aplikazioaren behin betiko, edo oraingoz azken diseinu teknikoa arduratu dena, orain duen itxura eta erabilera eman arte. Iñaki Alegria, EHUko, Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateko irakaslea, UEUko zuzendaria, eta informatikari bezala laguntza ere eskaini diguna. Pruden Gartzia, Euskaltzaindiko liburutegiko zuzendaria, Imanol Irizar, AB liburutegiko zuzendaria, Karmele Artetxe, UEUko kidea, eta Nere Erkiaga, Intzolako kidea. Eiziek eta aipatu ditudan lagun hauek guztiek, noski, gogoa, jakintza eta lana jarri dugu, eta horrez gainera dirua ere behar izaten daulakoetan, noski, eta alde hortatik ere eskerrak eman beharrean gera Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari. Urte guzti hauetan lan hauek egiteko dirua beraiek jarri dutelako. Eta horren guztiaren emaitza eskaintzera gatoz, zuei eta gizarteari, euskal kulturari eta herritarroi. Eta, orain, Carlos, daukakitza. Bai, bueno, arratsaldeon. Hau dana, oain ikusi behar duzuen, ikusten dena eta ikusten ez dena, saiatuko naiz azaltzen eta jatorria zein dan 2008-garren, 2009-garren urtean, uste dut, enauz oso seguro zein urtetan izan zen, zuetako batzuek hobeto jakingo duzu egal, Fikoban elkarteak antolatu zituen jardunaldi batzuk, horiek bai izan ziela neurri baten estrategikoak,
garai hartan oraindik gaur egun nolako zanpatuta gaituen krisialdi ekonomikoa hasi gabe zegoelako eta elkarteak hainbat bide ikusten zituen zabalik etorkizunei begira nondi jo behar zuen eta erabakitzeko han elkartu ginen bazkide batzuk, txosten batzuk aztertzea eta hasi ginen gogoeta egiten eta hildoetako bat zen hain zuzen ere zer egin elkarteak bere esku zituen katalogoiekin eta aurrerantzean ere ze jobide edo hartu behar zuen horren gaineko itzultzaile eta euskal itzultzaile eta euskal itzulpenaren inguruko hori guztia azertzeko. Hor hainbat urratz egin zituen elkarteak eta halako baten niri proposatu zidaten beste proiektu handiago baten garai hartan bego zuen horren ardurak katalogazioa eta horren barruan nordanor bat prestatzea batzuek ikusi izan genuelako garrantzizkoa zala jendeak kanpotik jakitea euskal itzulpengintza, izenak beak esaten duena, hizkuntza guztiek eta batez be itzulpenaren aldetik izaten dutelako olako onel moduko proiektu bat. Eta guk ikusten genuen beharrezkoa zala kanpotik eta barrutik bebai jakitea euskal itzulpengintzan nor da nor eta zer da zer, hau da, zertan ari garen eta nok egiten duen hori. Eta hori dana gainea, hainbat iritzi eta azaldu ziren hainbat ikuspegi ere bai, baina nik behintzat hori proposatu ziatenean, nik erantzun nien, konforme nengoela, baina nor da nor arrunt batetik, baina arantzago ere joan beharra ikusten nuela. Neurri baten planteamendua zen, eta uste dute elkarteak gaur egun horrela ikusten duela, nor da nor honek balio behar duela izateko entziklopedia bizi moduko bat. Gaur egun Wikipediek daukaten alderdi horrekin, hau da, entziklopedia klasikoena ardura bat dagolako horren atzean esan dut, zuek kanpoko inork lan egiten ez badu ere, elkarteak bere lepoan hartu du eginkizun hori, hau da, lekukotasuna ustea euskal itzulpengintza zer den, ze izaten ari den. Baina, gainera, ate bat zabaldu du partaideek, bazkideek, itzulpengintzan interesa daukan jendeak ere bere materiala bialtzeko. Orduan, nola ikusi behar da hau, datu base bat izateaz gain, asmoa dauka hainbat material ere txertatzekoa apurka-apurka, ikusentzunezkoak eta azken helburu batekin. Eta hori zen honekin hasi ginenean geneukan oinarrizko planteamendu eta zer zen, gu itzultzaileok arduratzen ez baginen geure alorraz inok ez zuela egingo. Hau da, beste elkarte batek edo jaurlaritzak edo unibertsitateak esparru akademikoak badu eginkizun bat, baina eginkizun hori edo hobeto esan da, eginkizun horrek ez du hartzen elkarteak dituen beste alor guztiak. Ikerketa akademikoa eta horretan ibili zaetenok badakizue edo zabiltzatenok badakizue badituela muga batzuk eta eginkizun batzuk eta elkarteak baditu beste batzuk ere bai. Orduan, azken baten eta honen atzean edo oinarrian dagoena horixe da. Zaio bat eskaintzeko eta gordetzeko euskal itzulpengintzaren inguruan urtez urte eta urtea joan urtea etorri metatu den jakinduria hori guztia. Gainera gauza pentsatu eta hemen guk eskaintzen dugun informazioa beste hainbat tokitan ere topatu daiteke. Zatika edo bakoitza bere alorrean eta hori, baina gure azkenengo asmoa eta diruak eta indarrak eta hartarako bidea ematen badigute, azkena zein da, eiziek eukitea euskal itzulpengintzaren inguruko informazio hori guztia eta eukitzea ez bakarri loturen bitartez. Esan nahi dut, eta guk garai hartan behintzat ikusi izan genuelako euskal esparruetan ze gertatzen zen, bapatean pentsa dezagun elkarte bat desagertzen dela, edo, hemen azkenen urteotan politika gora berekin gertatu izan den gauzak, bapatean etorten diela demagun juez batek aginduta izten dutela dana dalako zerbitzua eta hori, eta ordenagailuak zerbitzariak eta dana eramate dituzte poliziek euren gordelekuetara. Eta hor dauden material hori jatorrizkoak galdu egiten dira. Orduan, geure asmoa zein zen, gu geuk behintzat bermatzea euskal itzulpengintzaren inguruko hori guztia gu geuk ere izatea. Kritikak hartzen dira non bai, baina guk ere gero izango dugu horren isla. Eta apurka-apurka ere
euskal itzultzaileok historian zehar egindako materialak ere jatorrizkoarekin erkatzeko aukera, gero hitzaldiak eta hori ere hurrengo urrats bat izango da. Lotuta azken baten zuek bazkideok eta itzultzaileok etengabe bialiko duzuen informazioarekin batera egongo da beste alor bat, eta da ikerketarena. Elkarteak indarrak eta bidea ematen badiote dituen gaur egun baliabide eta indarrak oso ahula dielako, baina bidea ematen badigute aukera da ez bakarrik jasotzea ikerleek berez egiten dituzten gauza, gu geuk ere ikerketa lan batzuk agintzekoa gure beharren arabera. Hori bateko, eta nordan horrek badu gero ezkutuko alde bat, eta ezkutuko alde horrek bai dauka zerikusi handia elkarteak bera duen funtzionamenduarekin, eguneroko lanekin. Hau da, nahi genuen hasieran datu base honek ere balioa izatea bulegoan egiten diren hainbat gauzetarako. Hau da, kudeak eta lanetan ere datu batzuk erabilia izatea ez, jendeak ez ditu danak ikusiko, hor agertzen dien datu guztiak ez dira publiko izango eta horietako batzuk barrutik erabiliko dira. Orduan, amaitzean noa. Azken baten, nordanor eta elkarteak horrekin aurrera jarraitzea erabakitzen duen edo horri eusten dion neurrian, inoiz amaituko ez den proiektua da, argi dago, guk itzultzaileok lanean jarraitzen dugun bitartean, eta gainera gauza bizia izango da, zen akatzak topatzen baitugu, zuzentzeko bidea beti egongo da zabalik, eta jakituria metatu ala guk ere ahaleginduko gara hori dena horra ekartzen. Ez bakarrik akatzen zuzenketa, topatzen baitugu bertsio zaharragoak edo digitalizatzen diela liburuak eta hori dena hor ere egongo da. Badu izango du ere aukera erabiltzaileok egiten ditugun bilaketak esportatu ahal izateko, inprimatu ahal izateko, eta horregatik esaten nuen baduela ere erabilera entziklopediko hori. Hau da, bilaketa bereziak egin nahi dituena, edo txostenak edo gauzak bestelako materialak lortu, honek orain guztiz zertuta ez dagoen arren aukera emango du horretarako bai. Zein izango da erabiltzaile edo zer erabiltzaile mota ikusten genituen hasieran? Lehenik eta behin, guk euk, itzultzaileok, batez be bazkideok, baina bazkide ez direnek ere bai, eta gero normalean guk eskarmentuz bulegotik ikusi dutena, elkartera bai telefonoz eta bai e-mailez eta bestelako baliabidez informazioa eskatu izan duen jende mota egon dira erabiltzaile ikerlea zirenak, jakin nahi zutenak, ze hizkuntzatara itzuli izan den, euskaratu den edo euskaratik beste hizkuntzetara, egile jakinen bat euskaratuta ote zegoen ala ez, nork egin zitzakeen lan mota berezi batzuk, eta gero beti egoten da, eta gaur egungo gainera baliabide informatikoekin, berez jakin-minak bultzatuta edo olako datu bazetara jotzen duen jedea, badakigu horren berri izaten gu, kazetari batzuek edo lagun batzuek lanbidearekin batez zerikusirik ez dutenak irakaskuntzan ere bai, irakasleok erabili izan dutelako eta harrituta gelditu delako jendeak gaur egun zenolako gauzak dituen horren barruan. Eta laburbiltzeko hori litzake, datu baze moduan fizikoki horrela ikusten den arren, atzean egongo dana gauza zabalagoa izango da. Ez dut izango Euskal Itzulpengintzaren Wikipedia bat, segurazko Wikipediak dituen akatz horietako batzuk izango ez dituelako, esan dut hemengo material gehienek izango dituzte iragazki batzuk pasata, baina oinarrian auzolan hori ere badagoela. Eta hemen nordanor honek eskainiko dituen materialak onak izango dira, zuek bazkideok eta itzultzaileok eta horretan kulturgintzan zabiltzatenok ekarriak bialtzen dizkiguzuen neurrian. Gero zalantzarik edo baduzue galdetu lazai. Carlosek aurkeztu dizu asmo zabal hori, batzuetan gertatzen da, hain handien nahiak nahi dugu eta hainbeste gauza beharrezko ikusten dugula, azkenean sekula ez dugula ezer plazaratzen. Eta orduan hori orain gontamintzan neurri batean lortu gu saiestea esan du, az gaitezen zatik alanean, blokeka, eta ez dugu itxarongo dana nahi dugun guzti hori jaso arte, eta zerbait ja
jarriko dugu jendearen esku. Eta hori da gaur egun hemen daukaguna. Lehen da biziko harra lehen Iñakik lapsus txiki bat eukidu, hor ikusten duzuean pantailaren ertzean dagoen D txiki bat digitalidadearena da. Azken informatika, kodesintaxe gurekin lan egin izan du, eta katalogazio lanetan ere bai, baina hause bera webgunea, oraingo diseinua eta kudeak eta digitalidadea enpresak darama, eta hori ere eskerroneko gaztaizkie benetan saiatu direlako gure beharretara egokitzen. Bai, hori esan da, hasiko geraia ikusten nolakoa den datu basea bera. Lehenbizi eta lehenengo eta behin esan behar duguna da, datu base hau orain jasotzen duena eta begok esan duenaren arira, jasotzen duela literatur monografien itzulpenak bakarrik. Bakarrik 4.000 titulo dira. Orduan, pentsa beste guztiak egiteko beste zenbat urte beharko ditugun. Hortik hasi gea, hori izan zen gure lehenengo blokea, edo nunbaitetik hasi eta hortik hasi ginen, eta onaino iritsi gea, ez? Baina iritsu zitzegun, ja ikusgarria eta erabilgarria bazala dagoen honetan. Eta hasteko, ikusten duzuen pantaila, eta alde praktikoan sartuko gera, ikusten duzue, bi ardatz nagusien inguruan antolatuta dagoela datu base hau. Itzultzaileak berak eta itzulpenak. Eta horiek izango direlako gero aria markatuko dutenak denbora guztian. Batetik bestera pasa daiteke, itzultzaileetatik itzulpenetara eta alderantziz. Eta, eta esan duen bezala, ad hoc sortutako aplikazio informatikoak baimendu digu hau egitea, eta egia da, nik uste dut formularekin asmatu genuenean, eta horretan arma eta digitalidadea klabea izan zirela, horrek bultzada handia mantzion lanari, orduan bai egokitu ahal izan ditugulako askoz hobeto nahi genituen helburuak. Eta, orduan, ikusten duzuen bezala, bilaketak egin daitezke, interneten arruntadan bezala bilaketa orokorrak egin daitezke edo bilaketa aurreratuak. Eta bakoitza dauzka bere abantaiak eta bere desabantaiak. Bilaketa orokorretatik abiatzen gea datu lauso batetikan eta sorpresak hartzen dira. Eta bestela eta gero jun gaitezke zehazten gure bilaketa, eta hor, depende zertarako eta nola erabili, eta nik uste dut orain egingo dugun aurkezpenean ikusiko duzuela oso ondo hori nola gauzatzen den. Bai, aplikazio informatikoarena, ez da eskara informatikoa, baina egia da honelako datu baseak eta begiratu genituen asko, itzulpenenak, itzultzaileenak, eta ez gendun eredurik topatu. Hau da, dana guk hemen jaso nahi izan dugun guztia eta jasotzen dugun guztia webgune bakar batean eta datu base bakar batean biltzen zuena. Eta orduan hor, atzean dagoen lan hori ikusten espada ere, hemen ikusten dugu eta erabat normala iruditzen zaigu, baina hor lan asko egin behar izan dute batez ere informatikan ari dienek, hori, uztartzeko era askotako informazioa. Gaina ikusiko duzuenez, ez da katalogo utz, badaude bestelako datuak, badaude informazio biografikoak, badaude loturak testuetara joateko, baina hori kritikak, aleka joango gara ikusten. Hasiko gara itzulpenetatik bilatzen? Venga, hasi gaitezen. Bilaketa. Bolako dagoen idazle bat, eta badakigu, redondo izeneko batek idatzi du bastango zeatan, hori oso modan dago eta, hori badago euskaraz, ez dago euskaraz, redondo jarri dugu, eta lehenengo gauza ikusten dugu. Redondoz aparte, arredondo, eta beste horiek ere agertzen direla. Hori, orain igual momentu honetan, zaborra da inguruan dago baino ez, askotan guk datuak ez ditugu osoak, edo
Eta honek bermatzen digu, redondo tarteki hori agertzen den guztietan agertuko zaigula. Bardien itzultzailea bada, egilea edo dena delakoa. Baina guk bilatzen genuen liburua. Bai, eta bilatzen genuen zehazki, modan dagoena Dolores da, Doloresena zehaztuko dugu bilaketa, eta baia. Ba ez. Baina, bai. Bale, hemen daude Dolores Redondok idatzi dituen 2 liburuen itzulpenak. Ikusten dugu lehenengo gauza, 2 itzultzaile desberdinek egindako lana direla, ikusten da itzulpen urtea eta jatorrizkoaren urtea urte bera direla, orduan itzulpen eguneratu eta egunekoak direla. Ikusten dugu bietako batek kritikak baditula, esan behar da lehenengoa dela, kritika dituena. Eta ikusten duzu, jatorrizko titulua azaltzen da, eta ze hizkuntzetatik itzulia dagoen. Kasu honetan, gaztelaniatik itzulita dago, eta normalean datu guzti hauek oso zaila da batera aurkitzea, hemen ikusten duzu 2 bakarri direla, eta hala ere oso zaila izaten da datu base bakar batean datu guzti hauek bilduta aurkitzea. Are gutxiago kritikak eta testuak eramaten dituztenean. Hasierako bilaketa hortan hori redondo jarri dugunean, arredondo eta beste horiek agertzen ziren, hemen gogoratu behar dugun beste gauza bada, jasota ditugula, bai euskeratik, bai euskarara itzulitakoak. Eta orain arte informazio horiek badago armak sortutako euskarari ekarriak, edo heli katalogoa, baina gurean biak barne bilduta daude, eta osatuak ere bai zebestela gure lanak ez luke agian zentzu larri. Lehen esan du, itzultzaileetatik itzulpenetara pasa daitekela, hoxe ingo dugu, itzulpen hori bilatu dugu, eta ikusten dugu liburu hori Josu Zabaletak itzuli duela. Eta, zer topatzen dugu, informazio ematen digu itzultzaileez. Goiko zatitxo hori jarduera motarena, oraingoz hori eizieko kideen kasuan bakarrik agertzen da. Hau da, ze itzulpen mota egiten duen, ikusten dugu Josu Zabaletak, testuen itzulpen egiten duela, zuzenketa ere egiten duela, eta lokalizazioa ere egiten duela. Eta horietako bakoitzan, testuen itzulpenean, ikusten dugu, literaturan jarduten duela, ze hizkuntz kombinazio dituen, eta gero ikusiko dugunez, hau bilatzaile oso egokia izan daiteke, itzultzaile baten bila da bilenarentzat. Zebeak badaki, nik behar dut, zientziak itzuliko dituen pertsona bat eta jatorrizko hizkuntza alemana izango duena ba. Hemen hori bila dezake. Orain arte behintzat datu basean etzan posible hori bilatzea. Eta gero agertzen da datu basean jasota dauden itzultzaile horien horren obra guztiak. Oraingoz esan dugu bezala literarioak baino ez. Ikusten duzu, Maitek lehen aipatu ditu kritikak daudela eta beste zerbait ere agertzen da. Agertzen da testua itzulpen hori sarean baldin badago, hortze agertzen da, eta eramaten gaitu testura. Hori euskarari ekarriaken zera da, bere webgunea, oraingoz ez dago gure horrian, baina hoxe sartu gaitezke liburura eta berriro bueltatzen gara datu basera eta segitzen dugu beste gauza batzuk bilatzen. Igual, katalogazioa